Juan Mari Beristain, egunon. Egunon. Pelota gehitxo ote dagoen gure susmoa. Bai, kontoi ontako lurra ezagututa, nahi irutzateke pelota gehitxo direla. Ia ikizan dengan bezala, bosgarren rebota izango guan, da... Bueno, igual izango nola gero binakako finala dagoen, pixat azkartxo puteak igual izango ez, baina niretzat pelota gehitxo zede. Tolosa hirugarrena, gantxo hori ez du gozatu, Jetxi, Imazek, ongi Rai. Tolosa. Ongi Gorostiza defentsan, Rairentzat pelota ona da, lautarditik atzera, ez du orain, arrotu. Eta Tolosak ez zineraman pelota hori, 12 eta 13 sartu egin zaio pixkaren bat. Eta ez du txapagainera eramaterik izan. Orain arte tantu dotoreak ikusi ditugu. Pelotaka da harrigarriak ere bai. Bai Imazek eta bai Raik ikaragarriak eman dizkiote pelotari. Baina galdu ere desente egin dute. Horixe da gaurko partidu honi falta zaiona agian atzelariek tantoari gehiago eustea. Eta horixe zuzendu ezkero ikuskizun dotorea litzateke. Imazek batez ere hasiera kaskarra eman dio partiduari, pelota asko galdu ditu. Gero Raik ere bai, galdutakoak gehitxo, baina egindakoak ere mordoska izan dira. Rai, atzera. Eutsi Imazek. Ea nor nagusitzen den atzelarien artean. Tolosa sartuko da jokuan. Atzera. Ezkertierra totorea amezketarrak. Eraman Gorostizak, Rai. Atzera, ezkerrez ere, ederki. Indartsu. Burgosko atzelaria. Eutsi Imazek. Asko jotzen ari da, Rai, asko. Oraingoan ez doa imeste gozatu. Ruistu eraman Imazek. Eta Tolosak tantoa, baina usarekin ala. Ez, txekiat, errepikea dutako ikusi gai hobeto, baina... Duda xamarrekoa izan da. Bota duen tankera mantzu banik, txekiat. Ea errepikamenak argitzen digun zalantzau. Gaina merezi du lauziat, bota du lazatea, porque politi zenetan dut. Ea. Postura eratik edo antzematen diogo. Txekiat, Igual botatakoa, Netzat botatakoa, da. Larri bilik. 14 eta 12, 3 berdinketa izan ditugu, baina urdinek ez dute aurretik jartzerik lortu orain arte. Tolosa hirugarrenak 2 tantu egin ditu sakez, bat dejadaz, beste bat airez, eta 2 pelota galdu ditu. Imaz, sakiari erantzuteko prest. Lautardian bote egin, atzera du Tolosak. Eta tanto, sakez egin duen hirugarrena, 15 eta 12. Asko utzi beharreko pelota zen hau ere, baina zalantzari gabe eraman beharrekoa. Bai, normalien pelota, inazio indarra hondi ematezio, baina Imaz daukan eskui indartzu horrekin, txega de matea jundan, normalian matea jutek, eta horretik aztik ondo gozatzen, baina horrek eutxi batzio pixkat, garraiz jasatzeko pelota du. Tolosa hirugarrena. 1800, dirua gorri. 600.000 azpitik.
Zabalean utzi, Gorostizak hor ikusi duzu ezer gertatu den. Erraz eramateko pelota zuen Tolosak. Eta zer erabaki du epaileak, markagailurik ez da mugitu. Ez da mugitu ez. Markagailurik ez da mugitu eta epailea Gorostizari esplikazioak ematen ari da. Eta Buelta izango, bai. Buelta izango, bai. Ez du keinu garbirik egin epaileak. Eskuekin eta ere buelta dela adierazteko, baina markagailua lehenean dago. Buelta beraz. Tolosaren sakea. Eraman Imazek, baina Ondo. gora joango ote zen ere pentsatu dugu, baina ez. Eta Tolosak utz egin du hor. Amairu eta amabos. Oraingoan bai, tantoa Urdin, Gorostiza eta Imazentzat. Beste pelota baten bila dabil Errioxar aurrelaria. Pelota ona zuen Tolosak, baina ez du ondoko. Hasieratik gorri izan da dirua. Partidu hasi horretik mila gorri kantatzen somatu ditugu artekariak. Gero zazpinako berdinketa izan denean Urdinen aldeko dirua ere egon da. Mila gorri, mila Urdin, bi aldetara kantatzen zuten zazpina zigoazela. Eta orain bi tantoz aurretik direlari gorriak. Mila zazpiehunik kantatzen ari dira gainetik. Tolosak eraman besterik ez, Imazentzat aukerako pelota. Eta ederra tantoa. Azkera jortzeko ere ez zuen pelota txarra. Baina bien erdian, Tolosa eta Rairen erdian zulo ondixamarra ikusi du. Eta bai ederki jetxi ere, Juanmari? Bai, oso ondo, Atzea jotzeko pinu horrek gine despistadudik Rai, atzea bialdudik eta gero moztu oso ondo bain ikusi gara mesela. Utzizeok. Beraz, horagarri. Oso ondo, Tolosa pasa bendik eta tanto polita. Oso tanto polita. 14 eta 15. Laugarren berdinketaren bila, Gorostiza eta Imaz. Sake luzea Gorostizak. Erresto indartsua. Ezker gantxoan sartu dala ere Gorostiza, atzera Tolosak. Imaz. Raik ezkerrez. Ez zion pelota horri indarrik eman nahi. Eramatera bakarrik joan da. Baina berez izan indarra eta hala ere gora joan zaio. Beno, laugarren berdinketa, 15. Begira, hor Raik duda egin du. Lehen da bizti eskuinez sartu nahi izan du. Azken orduan ohartu da ezkerrez sartzeko pelota zela. Eta eramatera joan denean gora alde egin dio. Goiko txapara bete-betean. Gorostizaren sakea oraingoan ez da induzea erdi-erdira. Azkera Imaz. Ederki gozatuta oraingoan.
Eutsi Errai. Atzelariak zazpitik ari dira peloteoan. Etxi orain Raik, pelota txarra Gorostizaren zat, Tolosa, ezker gantxoa eta tanto. Zabalera joan da ziztu batean Gorostiza, Tolosaren gantxoa araxe joango zela pentsatuta, baina Tolosak ez du Gorostizak uste adina gurutzatu pelota, eta gorputzera etorri zaio. Begira, horrentxe ikusiko dugu. Pelota gaiztoa geratu zaio Gorostizari. Eraman besterik ez. Tolosak ez du Gorostizak usteainak gurutzatu, baina amezketarrak beti bizi ibiltzen du eta hain aurrean eta indarra egin sartu ezkero oso ondo gurutzatutakoa espada ere askotan tanto. Bai, nola bizi ibiltzen du, horretik oso zaila. Gaina, azkarra bote zaio. Gorostizak azkarra da ondo saltzen da, baina Ignacio gainero indarrik izuko ematen da Ignacio ematen zuten boria bailatzeko. Ez zaila garrik, behin maietan indun bezala, berak hartzea bota indartu. Alderantziz berri, Ignacio ematei honakin, bestia errexo gutu zaio gainera, ezin izaten dik pelota jaso. 16 eta 15, berriz ere gorriak aurretik, markagailuaren gora beherak dituztu edoiek. Lau berdinketa izan ditugu. Zazpina, amarna, amaikana, 15na, eta berriz ere Tolosa hirugarrena eta Rai aurretik. Eta Juamari orain arte profesional maila jokatu dituen partidu apur hauetan, eta gaur bertan ere erakutsi duenarekin, nik uste Rai erakusten ari dela atzelarien artean zerbait egin dezakeela. Bai, zerbait ez, da nik uste jate partidu batzuk eta jogatzen ditun bezin laizte azkar jartzen jonga dela, eta behin jartzean nian horre daukan indarrakin, horre dagoen eskubi horrekin lehen mailan jogatzera iritsi erikela. Bakar bagarrik ezkerroi pixkat landu inbehar ez, hori badakik ez peke askotan norbeak gaine hoten, baizik eta partidu jokatuz, zemat daio jokatu jarriko ez temorekin. Baina lehen maila egizteko gaia bat zego. Bat ere laguntzen badiote eta bat ere suerterik baldin badu behintzat, lehen mailan lanak eman ditzaken atzelaria du. Bai, suertia, hombre, hoi dudik ez. Lagundu nahi bitzatek, honi laguntu espaldi maioa, ez dakik itara zen lagundu behar dira. Tolosak ederki asko bukatu du azken tanto hau. Aukera pelota zuen, Imaz atze xamarrean zegoela bazekien. Gorostiza berriz zabalera joan da eta Tolosak majo estimatu du Errioxarraren oparia. Ezker gantxoan utz egin du nabarmen Gorostizak eta Tolosak ez du barkatu. 17 eta 15. Atzera Raik, azte eskuinka da orain ere. Oso bizi ateratzen da mutil honen eskutik pelota. Gustu eraman du Imazek. Raik atzera. Eta lehen justu ibili baldima da. Orain nabarmen txapatera. Eskuko bine zen da, baina eskuari behituziok. Orain jodu postua horretan oso celebre zen, eta eskuko bine da. Bai, ikusiko jau. Raik ezkerrez atzeratu du. Eta Imazek txapapera. Baina bultzoa bezala, Postura berezi xamarra du Imazek, bestela ere. Xabatola bultzaka bezala edo gotzen du, naiz eta besoa bebetik sartu. Eta ez dakit minik izango duen, baina eskuinez pelota desente galtzen ari da.
ezkerrez gehiago arrotu eta gozatzen du. Eskuinez gehiago kostatzen zaio. Indarra eman bai, ematen dio. Baina indar hori aprobetxatu ez beti. Rai, hau hobeto aprobetxatzen ari da. Eta ezkerrez ere txapapera orain imazen. Bizkanaka, hogeita bigarren tantura hurbiltzen ari dira Tolosa eta Rai. 15nako berdinketaz geroztik izan diren lau tantuak, laurak gorriek egin dituzte. Eta oraingoz behintzat apustuen norabidea eta markagailua bat datoz hasieratik. Joera ez oso nabarmena, baina gorrien aldeko izan baitu diruak ere. Sake labur-laburra eta erdi-erdira atera du Tolosak, ederki eutsi dio oraingo Imazek, baztertu Rairi. Imaz, pelota ederra du aukerako, aztera. Ongi Rai. Txokoan utzi Gorostitza, garrapatu Tolosak. Gorostitza, eraman Tolosak, aztera orain Arriosarrak. Eta Rairi gora alde egin dio pelotak, 16 eta 19. Gorostitzak sakean ez dela lan handia izaten ditu, bostetik atzera jotzen, baina Rai ezkerrez sartzera behartzen du, baitaki hor dagoela Burgosko atzelariaren zulorik handiena, eta orain ere etekina atera dio Errioxarrak zulo horri. Posturaz eta bestela ezker libre xamarradik, Rai. Bai. Bestik lotu bida guztek. Baina kontrola askoz gutxiago eta... Claro, eske jutek pelota lan egin matea. Hor ikusi jau, sake batzu atzeko paeta ingurutik eman dago zartagoekin berez zazpialdea, eta hoi seinale hona daik, hoi indarra nahitu gola. Eta datu hauek ere zerbaiten seinale dira, ba, Raik txapaganean moztuta ez du tanturik egin, Imazek bai bat, dotore askoa, baina, begira, 8 tantu galdu ditu Raik, bat behartuta, eta 12 galdu ditu Imazek. 12 horietatik, 5 behartutakoak izan dira, eta horrez gain beste 3 tantu ere egin dizkio saketik, 15 dira denera. Eta hori tanto pila ikaragarria da, zentsa 19tik 15, Bai. asko da. Partidu erdi pasadek, eta horretik esaten egitu atzelari hauek gutxio galdu izen batzuen, oso partidu pikanti ikusiko gendula, oso politia. Naiz eta oain tanto politia ikusi, Eta orain errez galtzen zanien, orain bezala pena ematen dik, ikusten ari da nahi dek, zeok grazia hondi egiten da, penagarri dek. Honek batzuk topa gaiak, pelotan asko egiteko indartzu dek, ezkerra Rai paino hobia, iruditzen daukala, baina eskubi hortan berezik jamarrazibak eta honek hortu bat pasa behar kontoia. Gorputz eta harima Jona izan du pelota hori, salto eginez, baina txapapera nabarmen, ies egin dio eskutik. Tolosa ez du hor nahi aina gurutzatu Ernezegoen. Imaz, ies egin dio pelota Rairi eraman Imazek, bi pelota gaizto eraman ditu orain Segurarrak. Eta hurrengoa bederatzitik ederki jaso gainera.
Tolosa. Zabalean deja da eta tanto. Oso polita. Ustek ze txalo zaparra da, zendiek, Hora tanto polit bat ikuste duenean. Jendea horrelakoen gose eta egarri baita. Eta txalo jotzeko aukerarik ematen zaionean, ikusi duzue eta entzun duzue bati bat nola erantzuten duen. Tolosaren dejada ikusten ari gara, bere atzean zegoen Gorostiza. Zabalean dejada ederki eta Gorostizak ez zineraman ahaldeginak egin ditu baina. Tolosa. Amezketarraren azken sakea izango dau. Pasarik ezean. Pasa izan daba. Urrengoak beharko du nahita ez azkena. Partidua ia erabakita. Ia horrekin beti bili behar izaten da kontuz. Deskuido handiagoak mila aldiz ikusi izan ditugulako pelotalekuetan, baina garaipena oso gertu dute gorriek. Oraingoan sake labur-laburra ederki eutsi dio Imazek. Tolosa ederki. Atzera Amezketarraek. Rai. Ezkerrez orain. Rai. Atzera Gorostizak. Ezker gantxoa ederki gurutzatu du eraman Tolosak. Imaz ezkerrez jarri da kantxa erdi-erdian. Gorostiza. Ez du ezer egin, Raik atzera. Eta Imazi goiko txapara. Azken pelota ere Xabier Imazek berak galdu du. Eta transmisioan zehar, partiduan zehar esan dugun gauza bera, esan behar azken tantoa ikusi ondoren ere. Galdutako pelotak gehiegi eta gaur gehien galdu duena Imaz. 215 pelotak da izan dira guztira, binakako partidu baterako gutxisko. Ordu beteko iraupenik ez du izan partiduak, 58 minutu eskas. Benetako jokuaren iraupena, 23 minutu pasatxo. Egindako tantuak oso politak ere izan dira, tartean eta pelotakada harrigarriak ere bai. Raik naiz Imazek eskuinkada zoragarriak eskaini dizkigute, baina galdutakoak gehiegi. 4 berdinketa izan dira, azkena 15nakoa, eta 15nako berdinketaz geroztik, tantu bat besterik ez dute egin Gorostizak eta Imazek. Sakez 3 tantu egin dituzte, dejaraz 3 Tolosak Gorostizak baterez, airez 2 Tolosak Gorostizak baterez, eskaparaz bat Errioxarrak, Tolosak 3 galdu, Gorostizak baterez. Gorostizak ikusten duzuenez, gauza gutxi egin duela ematen du hor, egin gutxi eta galdu ere gutxi. Eta atzelari iraokienez, txapagainean moztuta tanto zoragarri bat egin du Imaz Segurarrak, baina galdutakoak gehiegi. 8 pelota galdu ditu Raik, horietako bat behartuta, eta 14 galdu ditu Imazek, 5 behartutakoak. Eta 14 hoiei erantzi behar zaizkie, Tolosak saketik sartu dizkion 3 tantoak ere. Guztira 17 dira, 17 biletatik batzuk oso txarrak diren, baina 17 tantu nola nahi ere asko dira. Eta Juamari lehen esan duguna, Imazek gaia bazeukak, eta hori denok ikusten diagu eta beti ikusi izan diagu.
baina dagoeneko denbora pixka bat baduk debutatu zuela, partiu mordoska jokatu di geroztik, eta ez duk lehertzen mutil hau, ez dik guk ematen ikusi nahi genuken salto hori eman oraindik. Bai, ikustek pixka bat kostatzen ez egola, baina, bueno, nire dut esperantza ez duela galdu behar da mutil honik gaztia dek eta sasoia batzekoak indarrare bai, eta pena izan gauge hortxe galditzia, ez? Ez lertzia, dena hori izan gauge, baina nik usteat ezke gaia ikusten da nien pentsatek eileikela, ez? Baina espaldin bado gaiik eta hilarrek espaldin bado, bueno, baina horrek eta herri horrein berdula iruditzen denik. Suerti ere berdik, ez? Suertia handi berdik eta lesiorik, ez? Eskuak laundu eta baina nik usteat egin gogula pelota. Ea bada, suerteak ere laguntzen dion, eta suerteaz gain beste batzuk ere lagundu behar izaten dute, eta denek laguntzen dioten, eta imaz eman beharreko salto hori ematen ikusten dugun. Gaia, esan bezala, badu eta Raik ere erakutsi du. Gaia baduela, gaur eskuinkada ikaragarria jo ditu. Ezkerrez pelota batzuk galduarren profesional mailan asentatu eta lehen mailakoekin jokatzeko gauza izatera hel daitekeela erakutsi du. Eta ea, hau ere lehen bailen lehertzen den, eta eman beharreko saltoa lehen bailen ematen duen.